Honek gero bateratu egingo gaituen une bitxi baten antza dauka. Hortzak garbitu behar dituk. ¿Dónde? Esta, la biblioteca. Me llamo T-Bone, la araña discoteca. Discoteca, muñeca, la biblioteca. Es el bigote grande, pero manteca. Manteca, bigote, gigante, pequeño. Cabeza da nieve, cerveza da bueno. Buenos días, me gustan papas frías. Bigote de la cabra es Cameron Díaz. Y voy. Yeah. Zer, 2009. Horixe. Troi, badakizu zer? Txakur guztiak urdinak dira. Orain munduko txakur guztiak dira urdinak. Txantxetan abil. Bai, bazekiat, baina azalduko diat. Hau gutxi gora bera nola duan. Ados? Lehenengo, niri ezin didak adarra jo, nien hau balako inuzentia, bezala. Bigarren, ez duk honetarako balio. Ez aizelako sinesgarria ire aurpegia. Noski. Ados, ire aurpegia, Bai. mobida bat. Ados. Gainera, esaten duena sinesgarria izan behar duk, baina era berean... Zertan ari aizidazten? Kuaderno baten. Bai, baina hau da, 6 hizkuntza. Arabiera edori. Transmisioa hasten. Helburu nagusia gizonezkoen arteko laguntasuna da eta gezurrak garrantzi handikoak direla dirudi. Gizakiaren tamaina 1,80 zentimetro baino gutxi. Zertan ari aiz? Aupa, Troi. Zaitut ikusi. Asko dara mazu hemen ala? Txantxetan ez aiz ibiliko. Ai, horretan nenbilen, baina errapatu nuzu. Txantxetan nenbilen, baina huts egin dut berriro. Bai. Hori. Batman nauk! Hori gaileten monstrua da. Batman nauk! Hori da Batman. Horrek asko ikeratzen nauk. Zirk. Noiz donut bat bihurtzeak. Zure burua jango zenuke? Zalantzarik gabe. Gozo ba. Beste konelako buruz pentsatzen diteala jakitea ondo zegok. Bai. ¿Dónde está la biblioteca? Me llamo T-Bone, la araña discoteca. Discoteca, muñeca, la biblioteca. Es el bigote grande, perro manteca. Manteca, bigote, Moztu, moztu! Galdera bat egin behar dizue, eta hau egitea gorratu duzue? Gorratu duzue hau? Gorratu! Irekin hitz egin behar dut, etorri hona, mundatxo bat. Saiatu divertitzen. 36 hartu aldia. Troiekin saskibaloian ibili naiz. Arroputza alakoa, ezinezkoa duk irimarkatzea. Ire begiak atseginak eta misteriotsuak dituk. Troiantzero joan zaigu mendira lanera, intentzioarekin zuaitza izatera. Zergatik egiten dituzue gauza hauek? Divertigarria duk. Bai. Aditu duan ian abez jaio dala, lasterka etorri da berri ematera. Ez mugitu. Suduronek gorputzuko usaina zeukak. Ukabil ostiko naiz, nire ukabilak ostikoen indarra dute... Maite zaitut ukabilostiko! Nire ukabilei ies egiten dien gauza bakarra. Gizatasuna da. Irea ezin zian egin britak. Galdetu diot, etzeukan denborarik. Guazamank seksua zelera. Kaixo, Abed! Kaixo, Troi! Zure gaztelerako liburua. Eskerrik asko, jadan badaukazu zurea? Gutxi gora bera. Itxaron apur bat. Lasai zaitez, hartu galdeta bat. Ados?
Nire lengusuaren hileta gaur duk. Ai, hori gaur da? Banekien arrazoiren bat zegoela hau gaurrez egiteko. Dimitri gaixoa. Eskerrik asko hau egiteagatik. Bai. 3, 2, 1. Troieta bedegunero, itzuli gara, begira nor dagoen gurekin, Jeff Winger. Jeff, nola zaude hain sendo? Dieta, kirola, genetika... Bai. Beno, guk ikusteko ekarri duzun bideo bat dagoela dirudi. Ba, etzekian nork ekarri duan, baina nauk ni izan. Lasai hortze doan. Nire izena Jeff Winger du. Jeff Winger nauk eta altuen hau. Nire erlojua garestia du. Begira nire muskuluak. Oso divertigarria izan da. Tio, zer duk hau, non zaude kamerak. Ez gabiltza filmatzen. Nork ikusi nahiko du hau. Tio, goizeko 6 ditu, kaben zotz! Ez da programara itzuliko. Troieta bedegunez! Erreinu animalia, filuma kordata, klasea duk... Mamalia! Titia katerata. Ordena da primates, familia hominidae, generoa da... Homo! Baina maite nozu alabe! Zeren nire espezia deitzen duk sapien, sotxoe jaten indutean ta orain deitzen dituk argi, ez? It's gonna take a lot to get me away from you. Yeah. There's nothing that 100 men or more could ever do. Sapiens, I bless the rains down in Africa. Betenka tu I bless the euria. rains down in Africa. I bless the rains down in Africa. Psst, Troi, ni naiz. Abed? Hemen nago, orain marrazki biziduna naiz. Hori ezinezkoa da. Hemen ezer ez da ezinezkoa. Animaliek hitz egiten dute, bihotzak bihotz forma dauka eta tarta usainak flotarazi egiten dizu. Sinetxi egin behar duzu, Troi. Itxaron ez duzu sinetxi behar. Bazekiat. Agian trauma bat sortu diot. Norduk? Presidentearen zerbitzu sekretuko agente bat. Zer abenturak dauzkak beti irakabuz? Bai, Berdin! bikain. Abed, mesedez. Utzi niri. Eskerrik. Utzi ikusten. Kezkagarria da. Nola merkatuko prezioa? Zer merkatuk zaukak prezioa hau? Korrika irtengo naiz. Berdin. Ados? 3 esatean. 1, 2. 3. Ziur hau egin nahi duzula? Badakit filmetan beti gertatzen dela, baina bizitza errealean ondorioak daude. Bazekiat, baina azterketa hori gaur egin ezkero kristoren penkoa aterako diagu. Ados, aurrera. Zertan zabiltzate? Eten gaurko klaseak edo denei esango diegu. Ados. Troieta bedetan egunero. Zer du nau? Ezer ez. Ezer ez nire potroak, zer ditun kamera guzti hauek. Nire aurrak eduki alditu. Eta nik ez? Nik ez. Abed. Badakikik egiten duan guztia egiten dia dela, baina Jehobaren lekukoan hauk, ezin ditiat gabonak ospatu. Pentsatzen ibili naiz. Agian badago erabat. Egon altzara informazioa biltzen, gabonak ospatzearen plantak egiten, bat etorri eta arrastoak bilatu eta ospakizuna barrutik ondatu. Espioi bat bezala investigatzen, beste entzat irudiz ospatzen, baina benetan olentzero ondatzen Jehobaren alde? Hore! Etxaiaren etxean isilpean sartzen, gabonen alde nagoala pentsarazten, jertxe, pelak, gasezko argiak, ikazkinaren zako bekosuak, ikusi ez dinituan gabon film apalak, tristekin negar egiten James Bond bezala, ordua iristean rampa jarriko diat, esnea galletak, plater polit bat! Tximiritik etxiko duk etxei horren jarriko duk lasei hasiko duk egurtuko diat bero, da zelan nolatan jarriko duk bereltzoan esango diat etortzeko urtero. Jehoban lekuko sekretuan augni, bizitza eman beharko dia gabonei, festa hau ospatzen hiltzen nauan erarte.
Gabonetako trola, autista banaiz zuri bosta xola. Zuretzat harinegi pentsatzen dut nik, hau bidatzi nahi nuen lagunekin. Sasoi honetan abendu hau ba, gure abenduaren abendua da. La Casa de Papelen baino plan gehiago, ze planik gabe zalantza baino ez dago. Pozik egongo gara azkenera iristeko, Gabonak salbatu lagunak salbatzeko. Gabonak salbatu lagunak salbatzeko! Gabonak salbatu lagunak salbatzeko! Nahi dut grina bizitzeko, ta samina kanporatzeko. Ea nora iristen garen, egon algara hilda urte baten. 7.000 razoi posteko, 1.000 galtzen dira egunero.